Egualdean denori. Estrategikoa, nik uste ikusi duen bezala dena dira estrategikoak. Gure Euskararen plan berrian agertzen dena lehenengotik adinak eta gazteak. Adinak eta gazteak, zeren ikusi duen bezala, euron esku daude, euskera orko giltza, edukitzea, zabaltzeko gure hizkuntza, anistasuna izatea, ibarren, eduki, eta gero ikusiko bezala, nola ez, familia ere bai, familia badaukaz parte handi bat, hortaz. Ez da bakarrik jakitzea euskeraz baizik eta erabiltzea, eta gure eguneroko hizkuntza ibarren euskera izatea. Nik uste dut momentu sortze gadako duela, badakau beste agente pila bat ere bai, gero ikusiko dugu kirola badaukala, horko parte handia eta kultura. Baina ondo entzun bat zaizue, aurrera ematera eta gero egingo dugu berriro ere berba. Ni gauza bat esan ezin urtaskotako, ez dentzin ez dere zauzen. Irutzen zait, aurreko jarduna aldie, beste irukote horrek bidez egin duzenak azkeneko parte izan bertxuna. Irutzen zait gu oso horrek izango dela, horretiko gara zeman dut. Baina, agintario patua izango da. Arrazoi ematen jot batxiri, estrategikoak da nahi, ezta? Eta hanek edruzo eta maite izketan ibili dienen, oporritxo zait, zenbat urte horreute dituzte, eta galetzen dira. Eta justu behi jaio aurretik edo jaiotzen nahi zirela, hemen dauden batzuk, gutxi batzuk eta nire honi mundu honetan hasi ginen lanen. Pentsatzen bat urte. Eta pentsatu dut eta nire buru izan diot, garai hartan guk ez gendun ezautzen hainbeste kontzeptu eta hainbeste teoria, hasi ginen indio nahiten, Kiker esatezun bezala, eta gero juntatzen ginen noiz benka tribuaren nahiten. Eta gaur gazte hauek balima daude hemen hizketan horri buruz, eta beste asko langintza honetan, nire burui esan diot, hainbeste, ez gendula hain gaizkide egin. Guk ere izango geldula hor parte bat ez, eta hortaz arro sentitzen naiz. Hoxe esan nahi nuen. Ni zerbait getzearen, banda torre, nire aurreko kideekin. Bakarrik, guztia dira beharrezkoak ez, ezin da bate bat bakarrik hartu ez. Baina bai, esan nahi nuke transmisioa jasoko dutenei begira eta bai transmisioa egingo dutenei begira erreparatu behar zaiola ez. Ja, hitzen dugu transmisioa ez dela bakarrik familia bidezkoa, ez dela goiti berakoa, ez da bakarrik gurasoetatik seme-alabei transmititzen dena, baizik eta zarkakoa ere da, ez? Lankidetik lanbidera, lagunetik lagunera. Eta inkluso ere beti gorakoa esango nuke, ez? Askotan, etxe baten euskara presentziarik izan ez duten etxeetan, umein gandik, edo behintzat sartu da euskara, ez? Beraz, hortara erreparatu behar dirugula pentsatzen dut, ez? Transmititzeko egoera bereziri. Eta adi dote da, motibu guri. Eta gero gehitzearen ere, nik uste ez dara aipatu, edo zeharka bai, baina uste garrantzetsua dara aipatzea orain arte transmisioan generoak izan duen erabilera. Emakumeen papera, ez? Irakasletan, amonak, amak. Eta, aipatzea eta azpimarratzea importantea zuzea. Nik beste gauzatxoa dezen dut. Migratzaileen kontu honetan, aritu naiz pentsatzen eta etiketak aipatu di euskaldun berriak eta nira askotan esan dut euskaldun berri handiz zuek ez dut galdera bat ez da. Eta migrantea zein dira. Esan bi urtekin etorritako ume bat migrantea da. Hemen bere bizitza egin balima do. Esan eta hor aukera handia dago. Erabat ados nau, Petra Erser eta Gorkak eta esan dituen gauza askokin eta 50. hamarkadan edo 60
hirurogegarren hamarkadan izan genuen hemen migrazio fuerte bat, eta horiek askok ez zuten ikasi euskera, baina behintzat bere seme-alabak D-eredutara eraman zituzten, ezta? Eta nik uste, gutxienez hori lortu beharko genukela gorko migranteekin. Eta gero Petra eserrek esan duen bezala, horietako asko ikusiko dute lanea sartu nahi baldin badute, igual euskera lagundu ingo diela, ezta? Eta hor, lanbideren inkesta bat badago, nun esaten duen zenbat eta jakin euskera, eta hor duen langabezia datu gutxiko daukatela, eta nik uste horieganak lana egiteko beharren dago jendek sumatzen ditula, ezta? Nik, amaitzeko transmisioaren gaian, ezta? Beti fokoa jarri dugu zeintzuk diren transmisio hori jasotzen duten, ezta? Umeak eta gazteak. Eta Garbiñek esan duen moduan, urte batzuk agian kostatu zaigu, baina konturatu gara transmisio hori gertatu dadin, fokoa jarri behar dugula eragileetan, ezta? Transmisio hori ez da bakarrik familian gertatzen dela eskolan, gertatzen dela eskolatik kanpo, eta hor daukagula koska. Eragile horiek nola aktibatu eta nola saretu. Eta Jon Maiak behin da berriz esan duen euskal herritar, euskal saleak alde batetik, eta hain ez diren horiek, edo errealidade horretatik kanpo bizi diren horien gana nola iritsi hor daukagu erronka. Bintzat, Eibar moduko herri baten. Bestetik, euskararen eta transmisioaren gaiak lantzeko orduan, Eusko Jaurlaritzak, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Eibarko Udalak badakate erakundiek elkarren arteko lan maili, eta bestetik, eta gehitxo euskal elkartetik natalok ez da, beste elkartiek zetoki betetzen da prozesu horretak. Bueno, a ver, ez dago propio mailik, baina nik uste ere ez dutela, uste ez da gaziarrazko. Nire ustez garrantzitsuna da erakunden arteko, erakunden zer instituzionala, erakunden arteko harreman horiek sasotzea eta koordinazioa lantzea. Hori da, ez dugu foro gehiago behar, ez dugu mai gehiago sortu behar badaude. Eta falta zaiguna da horiek jostea, ondo, eta koordinazioa. Lehenengo eta den, nazio lurralde mailako erakunden artean noski, Jaurlaritza eta Diputazioan eta Garatzen bitartez udaletara jaisteko, eraginkor batean jaisteko kanalak indartu behar dutugula. Hortan sakontu behar dut eta hortan jarri behar indarrak, ez? Eta alderantzi, ez dut karrik Jaurlaritzatik edo Diputazioatik egiten ditugun plangintzak edo ikerketak, horien berri era modu eraginkorranean zabaltzeko, alderantziz ere bai, ez? Herriz herri edo praktika hon horiek ere gu horietatik edaten dugu. Eta horien berri izan behar dugu neologu, esan ere, Jaurlaritza Diputazioa, eta horiei esker gure estrategiak eta gure planifikazioa egiten ditugu, ez? Gure bat jartzea dauten, Euskal Herriarekin, ez? Euskal Herria herri ekimenetatik sortutako horien nazio mailako proiektu da, ekimen bada. Baina horietatik, herrietatik edan dugu, eta gero gai izan geha, modu koordinatu batean hori dena lantzeko. Eta gaina askotan gabetzea ez, zerra kontu, zenbat gastatu du Euskararen egon. Ez que imposiblea kalkulatzen. Ez que ezin dizio zero jarri horri. Izan da, uste dugu, asmatu dugulako, lankidetza eta harreman horietan, eta horrek ez da kaprezioa. Bueno, nik esango nuke baietz. Gipuzkoako Foru Aldundiak dauka udalekin programa izenekoa, eta gure plan estrategikoan bailarak eta udalak hartzeko elkarlana programa bat dago, ezta? Eta udalekin uste ezagutzen dutela hemen daude jende asko, eta Gipuzkoako Euskara Teknikarien topagune bat, ez? Eta bertan bai Junkal da bai Carmen partartzen dute behiek, ez? Eta foro hortan egiten duguna da Gipuzkoako Euskara Teknikariek dauzkaten beharkizunak, hutsuneak, baina baita ekarpenak jaso eta denen artean praktika onak eta landu beharreko gaiek lantzen ditugu, ezta? Eta hortik ekimen asko ateratzen dugu, baina hoi administrazio artean, esan dugu Gipuzkoako Foru Aldundiak
beste gaineko diputazioekin eta baita jaurlaritzarekin, baina nik uste euskararen eragile guztiekin ere elkarlana badegula eta irutzen zait bidegurutzean aurkitzen ginela esaten zuen artikulu famatu horren ondoren, jabetu gehala danok euskararen bizi-urritzea danon lanak etorriko dela, ezin degula bakoitza berean ibili, eta nik uste filosofia hortan sortu diela hainbat ekimen oso arrakastatsuak, ez? Eta, esate baterako, euskarazko eragideen hitzarmena lortu dugu. Ni berandu etorri nintzen, baina ja bazeo nintzen, bai jaurlaritza gainerako diputazioak eta sektorea, ez eragideen sektorea. Eta horrek hitzarmen sendo bat ekarri du, lan egiteko modu berrik, egonkortasun handiagoa, baliabide gehiago, eta horrekin jarraitu egiten dugu, horretan ez dugu utzi behar. Jarraitzen batzorde badaukegu, sektorearekin lanen aireanak, eta profesionalizaziora jo behar dugu, eta horretan airea lanen. Danak elkarrekin eta hortik kanpoa geratzeak hor aurkako joera bat ekarriko du. Esan nahi, tokiko proiektuk zabaldu egin behar ditugula eta profesionalizatu egin behar ditugula. Eta langintza horretan ari eta adibide bat da toki erabideena, ezta? Gero, gehiago aipatu ditzakegu, baina horretan utziko dituztela. Zalantzare gabe, herri bateko euskara teknikari moduan, mai hori oso garrantzitsua da guretzat ekonomia kontu bategatik. Herri bakoitza edo eskualde bakoitza bere esperimentutxoak egiten eta estrakus egiten harri baten, harri berean, eta ez da gara osatik gaur egun, ez da euskagun baliabideekin komunikaziorako eta interkambiorako. Areta gehiago egin beharko genuke, esan nahi dut, horiek partekatzea, zabaltzea, esperimentatzea horretan ari gara. Tasuna jarri, ekipo, ez dakit, abil batzuk jarri, eta gero esperientzia horiek Gipuzkoan mintzat horrela funtzionatzen dugu, denetana zabaltzea. Hori guardasol oso importantea da. Bakoitzak bere udalean bere goera dauka, bai soziolinguistikoa, politikoa, faktore asko parte hartzen dute, eta, taldean joateak eta multzoan joateak beste muskuloa dauka, eta koordinazio hori eta hori Jaurlaritzatik ere jasotzen dugu, esagian nahi bitartez, baina, orai egiten dituzten emaitzak eta hori dira gure gidalerroa gero, ez da behatzen. Amaitzeko, etorkizunera begira jarritxak, zelako zein planifikazio egin dezakegu transmisioaren gaia modu integratzailean jorratzeko, eta ero gai horretan, ordezkari politikoek, maila politikotik zer egin dezakegu? Bueno, a ver, komentatu dugun bezala, horroko zoru minimo batetik hasita, lan pila dakau egiteko. Gainera, neroke gaina eskerrak ematea, bai diputazioari eta bai Eusko Jaurlaritzari, jartzen duten diputasunagatik, eta baliabideak geure herrian, Eibarren konkretuki, nik uste jartzen dugula, asko segixo jarri behar den, baina, etxenago Junkar lortako da espeziala, egia da, ni beti eskerrak ematen dio, danetara dago eta ni ez naizen konturatzen gauzak, berak ez da begiak, horrela da. Eta, bize, esan duen bezala, mini batetik hasi eta baliabideak jarri eta teknikaria, ez dakit zerrak asun kontatzeko bezala. Garrantzitsua dela patxik esaten duen zoru komunaren idea edo diskurtso partekatuarena maila politikoa. Hemen gaur atera da, koordinatu beste pertsona batzuetan egitzi, eta nintzatzen dut hor lapa da hola egiteko abiatuta gaude, eta gure hartzen dugu garrantzitsua da. Iritsiko bagina, adostasun politiko batera, diskurso partekatu bat izatera, nahiz eta zoru komun bat minimoa izan,
hortik gora eraikitzea askoz ere errazago izango litzateke. Hortik bera ezer ez. Orduan, horrek bai lagunduko luke danengana iristea. Orduan, ez dut hor dagoela erronka importante bat politikoak zaudeten. Bueno, eske ni instituzio baten ordezkari bezala nator, baina baita politikoa naiz eta nire sentimendu politikoa ditut, eta alde batetik iruditzen zait herri hau herri bezala irudikatu edo egituratu behar bali badugu, euskarak behar duela derrigorrez. Ez dela ez dago zentzuik. Netzako ez dago zentzuik. Hoi aparte dutzita, Junkalek esan dunaren arabera, iruditzen zait nirea bezalako beste sentimendu politiko batzu badela, eta hoiekin jorratu beharreko lana izan beharko lukela euskararen biziberritzea, baina maila teknikotik esan nahi dut. Zuk ez balima ez du sentitzen euskara politikoki herri honen ikur izan beharko lukela, gutxinez lagundu zazu teknikoak esaten duten alderdi horretatik, eta hor aia saiatzen zordu bat egiten. Jo Maiak aipatu du, garai zailek pasatu ditugula, eta nik uste horrek hizkuntzarentzat ere bere kaltea ekarri izan dula, ezta? Eta hoi gainditzen aia, baina belaunaldi batzuk beharko ditugu, hoi gainditzeko. Batzui interesatzen zaie, euskara eta beste gauza batzuk hastea, eta ez zait dirutzen horrek bere denbora beharko du, ezta? Baina hizkuntza bat normalizatzen egia, eta normalizatzen hasi ginen demokratikoki garai hartatik, eta nik uste hizkuntza baten bizitzan damazkigun urtek ez dira ezer. Baina egin dana, izugarri izan dela esan gara daukagu, eta Europan erreferente ditu behar, Europan ez mundun ez, hor dago garabide, oain dela gutxi etorri dire Latinoamerikatik, eta han kontatzen dute gure esperientzia, eta gure esperientzik balio dezake behiengan gauzak egiteko, esan nahi dut, gauzak egiten egia, eta elkarrekin eta giro berri honetan saiatzen bali malea, agian gauza batzuk gehiago lortu ditzakegu, beste behazinek ondan egituko ez da. Bai, gitzera ez. Bueno, a ver, nik uste dut ikusi behar dutela, ikusarazi behar dugula, familiek ikusi behar dutela euskaren transmisioa ezin dutela ardura guztia eskolan utzi, edo elkarte, edo batez ere hezkuntza sistemaren guztia urtan jarri. Horrekin esan nahi dut, aitortu behar erakunden arteko zeharreman horretatzen naiz, aitortu behar dugula gauzak estrategiak ezin ditugula bakarrik egin. Denen beharra dugula, bakoitza bere papera, baina bere osagarri izan daitezela, eta hortaz ohartan ez den egia da, uste dut. Eta, bide horretan bide horretatik egia da nia bentsa, jaurlaritzatik eta aldunditik eta horretatik. Eta, gero esan nahi nuke, Eta nik esan dute berrikuntza. Esperimentatzea. Iruditzen zait berrikuntza euskararen biziberritzen ere sartu behar daukeula. Eta arriskatu egin behar daukeula, gauza berrik egiten eta probatzen. Eta gu horretan gai geha, ez dakit ze aterako dan edo ondo aterako da, baina pixka bat astindu behar daukeula, egiten nahi gehan hortatik ere baietz, iruditzen zait baietz. Esan oso gunde apusen daudela batez ere datozen urtetan batez ere ez, larrigarren hamarkadako ume horiek ja orain aita eta ama izango dianak, larrigarren hamarkadako horiek ere gurasoak izango dianetik hamar urteta, urteta egongo da beste goera baten ez, gehiago jarri eskotan esan dugun bezala ez, anetik 20 urtetara, bintzat euskararen erabileraren partida jokatzeko aukera esan dugu, ezagutza maila handia izangoa, eta hori denetan hor daukagu erronka ez, ondartian egia entrenatzen, ez, gehiago esaten duen bezala. Baina hemendik 15 urtetara beste joko zelai batean egongo gara, eta horri ere errepartu behar dugula, eta
Gracias.